Manifestuan, bueno, ba, manifestu hori egin gendun bost hizkuntzatan, italieraz, inglesez, frantsesez, erderaz eta euskeraz, nola ez. Ba, bost hizkuntzatan dagoeneko 10.000 pertsonak ikusi omen dute grabazio hura eta ia 11.000 pertsonatik gorak ja sinatu omen dute manifestu hori. Bikaina. Ba, badakizu, zer esaten dizugun, aitatxok eta amatxok, eta are gehiago, gaur ikusi dugun jende pila honekin, saiatuko gehala, atope, horretan jarraituko deula, zuen osasuna bermatzeko, Irene. Y, como no, también estamos www.gurasos.org. En mayo, aquel sábado que te quedaste con los abuelos, organizamos una jornada de ciencia y debate en Orona y Deo. Y allí conocimos a Fernando Palacios, un científico del CSIC, que es el Centro Superior de Investigaciones Científicas, que es como un club de sabios. Y este nos advirtió que hay razones fundadas para pensar que la incineradora es perjudicial para la salud, y sobre todo para la vuestra, para la de los niños y las niñas. Saio bikaina y nabarmen bat izan gendun. Bai, pena hundia eman zigun, Irene. Badakizu zergatikan, ba, osasun gintzako adituak eta jakitunak etzirelako izan gure artean, guk onbidatu genikun, guk guztien eritzia nahi gendun, zientzia aldetikan gai hau jorratu nahi gendun, eta bertako ikerlariak, Gipuzkoako osasungintzako epidemiologoak eta ikerlariak etziran etorri. Ze pena denon artean ez eztabaida egin ahal izana. Baina alare ikusi duzu zenbat lan egin dan, eta ikusi duzu ze fruitu eman duen hilabete batean egin dugun lana. Dagoeneko ikusi aurrean, ikusi zenbat pertsona elkartu gean. Mira, ahí están amigos, abuelos, amigos. Mira, zu hemen zaude, baino badakizu erraustegiaren eremuan, erraustegiaren kaltea jaso daitezken eremuan, 69.000 haur, eta bueno, gazte, eta heldu, eta askoz gehiago, baina gaur nola, begirune berezia daukazuten aurrak, ba begira, 69.000 haur inguru izan daitezke erraustegien eragina jasoko dituztenak. Baina hemen gaude danok, gertukoak, gipuzkoarrak, bueno, eta nik uste kanpotarren batzuke izango degula zuen osasuna bermatzeko, ziurtatzeko. ¿Sabes también quién nos va a ayudar? Va de ira. Aguirreche, Imanol, Aymar Zubeldia, hoy Chirrindulariak, está usted mi chubondo, hoy es que gurekin
daude. José Luis Cortal, remero. Ta zure amatxo beti gustatza joan pelotaria, Aimar Olaizola, oire bai, eh? Eta gero... Diego Basaio, de Duncandú. Eta gero amonak irrati zentzuten gun, eguraldi esataria, Pello Zabala, eh? Arantzazuko fraileare bai, gurekin dao. Eta Zumeta, konozes, pintor? Beltzez, jantzitza torregea. Eta badak izin zergatik etorregean beltzez, eh? Ba, kezkatuta gaudelako, eta kezkatuta zergatik gaude, aurrena osasuna arriskuan dagolako, eta baita ere badakizu zergatik gauden heldua beltzez. Ba, guri ere, ez zaigulako ezertxo gustatzen, ba, olako gai importantea dana azkenean gatazka, liskarra, enfrentamendua bihurtzea. Eta horrek, eta hori adierazteko, bagu beltzez etorri gea. Para vosotros, también la esperanza y la inocencia. Y por vosotros, vamos a tratar por todos los medios de pasar de una situación de confrontación y de conflicto a otra de acuerdo y de consenso para solucionar el tema de los residuos. Badakula berdin pentsatzen, nola ba, ezberdinakea, beraz ezberdin pentsatzen dugu, eh? Tarteka, aserretu ditegea, bai ez, inene bai. Baina, bueno, badakizu olakotan, ba, egiten degula esportzo bat, zukaldean jartzen gehala, xoritzen gehala, bazten gehala hor, ba, hitz egiten, bakoitza bere aldetikan, eta konponbideak lortzen ditugula, beraz, elkarrizketa, hitz egitea, hori bultzatu behar dugu. Vamos, que nos podemos poner de acuerdo. Horregatikan, aitatxo tamatxo hitz egiten degun bezala, era berdinean guk ere politikariei... Les vamos a pedir. Bai, badakizu, ez, zein dia politikariak telebistaz, azken aldi hontan asko ikusten dugu amintzeko garaian gu ere kontutan izan gaitzatela, ez? Ahora sí, les vamos a pedir. Bai, eskatuko dugu lehenik eta behin, guk nahi degula informazio zuzena, argia, ez ibiltzeko hemen tontakerietan gaiunekin. Informazio zuzena emateko. Vamos a pedir debate. Eta nahi degula akordioa, adostasuna, baino batez ere, badakizu zer nahi dugu, interes guzti guztien gainetikan, ze interes jarri behar dugu, gizartearena, osasunarena, aurren osasunarena, batez ere, eh? Y antes de que sea demasiado tarde, vamos a pedir que replanteen su decisión, basándose en dos principios fundamentales, la protección y la prevención. Bueno, ¿qué? ¿Ahora me crees? Ya, gaur lortu deguna da, flipantea. Ba, lortuko dugu, zebadak iztugu gehala, hortxe, egoskorrak, eh? Amak ez, zenbat aldiz horre, errekerre, gauzak lortu arte, zenbat lan egiten duen, eh? Ba, nahi dugu informazioa, eztabaida lasai bat, nahi dugu modu arduratsuan jokatzea, nahi dugu informazio osoa, eta badakigulako, informazioa garbi eta argi denok daukagunean, ez degula nahi izango, gure aurren osasuna kinkan jarriko duen ezerre. Incineradora? Osasuna arriskuan inola ere ez, inola ere ez. Mira, en el fondo todas, otra alternativa al problema de los residuos, sin poner en peligro nuestra salud ni el medio ambiente. Si la sociedad y sus representantes nos ponemos a ello de verdad, por supuesto que es posible. Beno, ba, eskerik asko guztioi, honea etortzegatik eta laguntzagatik. Eskerik asko.